Y epalera uno, que mengo dolta musika polito honekin, pixkat, gabonak gogoratzen dizkula. La. Bueno, hemen ez genuen utzi, epa, hemen ez genuen utzi, baina kontatuko zuzpizka zer gertatu den mundu honetan, gabon musika honekin, ostia, balde bikainak ditu hemen. Bueno, zer gertatu zitzen, azkenengo saioan gertatu zitzaidan izan zen, hautzik gabi grabatu nuela, orduan hautatu test jartzea ez agertzea, eta zuzenean astea hemen. Baina, bueno, pizkat kontatzea zer gertatu den, ikusten duzuenez, hemen almohade bideak Aragoiri guzteo kendu dio eta dago beste hau kentzen. Dago Tarragona bereganatzen. Joder. Ai, ama, musikarekin. Bueno, orduan, ideia da hau bereganatzea, kendu diotena, guretzako. Eta gero begiratzen dengola, jodo, ikusun noraino heltzen den Esakor Imperio Romatarra. Osea, hautsi duela guzti hau, mamma mia. Eta hemen dago Venetzia maitea. Reino de Venetzia, Venetia, Italia Venetzia Anna. Orduan, nola egingo dugu, idearik ez. Ez daukat inolako idearik bez nola demontre egin. Hau erdiondera baten da gurekin. Frantzia... Benetan ondo egina dagoela musika, Bueno, ez dakit oso nola egin, baina ikusten ez Tarragona kenduko diete. Ez dakit zenbat tropa ditugun bez, 8.000 eta beste 1.300, ose ditugu topera, bale, gure hau izan ezik. Guztiak piztik daude. Turu, pasatu dira, Musikaren, kogu, sordeko hor, ez da menezebez, hemen ezen dugu zer igo. Bale, eta guztiak ondo dago, bale. Hau da, Bale, bai, nahi duguna da hemenea lortzen dugun, hor utzi nuen, lan egitenean lortzen dugun, matxinadak altxatzea eta bar, behitu, joder, Aragoi dago... Txarto ez urrengokoa, Aragoi ezin izango da asko mantendu bere burua, ja. Eta hori, ufa. Bale, inguruko... Topak prestatuko ditugu. Adibidez, hauekin soberan. Hona etorri. Ez dakit nora egin hauen kontra, almorabideak daiko potente da hiltzate, abiskat indarra galtzen duten, noizbaiten. Eta bueno, barkatu azken nahi egun hauetan nahiko bideoz igotzea, bale? Egun ez azte bat ez nahi zena existitu YouTubeen. Ez dut egin apostu, bale? Egun naiz, dakizionez, Twitteran komentatu nun, baina no. Hasi naiz Call of War izeneko jokoaren, erten bidezko jokoaren moderatzaia esaten, eta ufa. Neko movida larria egon da, justu hasi naizen aste honetan, nire harrapatu nago hor erditik, eta ezin izan dut zer egin, horretan egon behar nintzen kontzentratuta. Baina, bueno, orain ja pizkat lana murriztu dugula, nahiko egoera asko zero behagoan gaudela eta ja nahiko hobeto dagela mogula dena. Hemen nago bueltan berriz ere. Zontxako deskantzoan niretzako ere, erditik egon da Durangoko azoka, primerako izan dela Durangoko azoka. Primeran pasatu dutan, patxi ezagutu nuen azkenengoz, ja. Ja, aurpegia jarri nion fizikoki, zen espatak ez hutzak. Eta ja nola egiten dugun hemen matxinadak zabaltzea, porque... Komplikatu egongo da. Zenprezen ondo eramaten da gurekin. Momento de la guerra -50, asesino conocido -10. Qué putada. Pupilos. Tu pariente.
Nago goitzateke Frantziarekin zer lortzea. Urraka, Sánchez, nidarik bez. Mendeko bastardo bat. Hija, bale, eskonduko dugu, saiatuko gara eskontzen. Ez nahi inor eskondu nire alabarekin, benetan. Honorífico. Tal matrimonio. Inor. Ez du inar eskondu nahi nire alabekin. Benetan. Eta ditu, Ongoa da. Ducado de Islas... Ondo. Noruegakoa. Ez dago txarto. Hau perenatzen dugun. Rosellon eta zonalde guzti hau. Primeran egongo litzateke. Mi señor, deseo interceder por uno de tus prisioneros. ¿Qué es esto? Hortxe. Vale, a ver. Hau matxinatu nahi da. Kenduko diogu. Kenduko diogu, bai. Vale, matxinatu da. Tropak aterako ditugu. Hemen herria kontsebatzen jarraitzen dugu, ezta? Bai. Ongi. 1600 bakarrik, ez ditugu soldadu kantitate asko. Eta saiatuko gara laguntzaz eskatzen. Mira, 600 soldaduetarako. Cuando los granjeros se preparan para sembrar sus cosechas primaverales, el capellán del palacio os sugiere que saquéis... Bai, venga, ingo diogu kasu. Olakoetan bada espada. Vale. Gero ideia da dakizuenez hau Europa Universalis lauera eramatea. Mamitzen dugunan. Neko gauza luzea izango da dena. Guztia batera. Baina bueno. Luzea eta polita berez. Ez? Nolaitean ikustean zer lortzen dugun Nafar erresumarekin, zer lortzen dugun egitea. Edozein momentutan eraman dezaket zera. Europa Universalizera aldatu. Ondo, betu dekogu. A ver. Horedaz. Eskonduko dugu... Ceceante. África, Brasil. Gemelo. Ducado de Berry. Ducado de York. Interesante. Imbécil. De Poitou, Occitanie. Ducado de Poitou. Bai. Ducado de Poitou, interesatzen zaigu. Decide aceptar, ongi. Badaki zer egin behar duen. Hau batu ditugu eta ona. Eta baino hau bere ganatuta. Gero emango digo beste batera eta lan ez ditugu izango
Ez zaitalakoak egitea, baina nagoio dute musulmanen moiak eta bar kentze erditik. Batuko ditugu. Tropa guztiak eta eraso. Ostia! Buhu! Buh! Paliza, paliza. Paliza honde eman digutena hor. Kostako zaigu berkuperatzea. Pescado fresco del río. No hacen daño. Nah, geratuko dira. Momentuz. Momentuz hor geratuko dira. Ondo daudelako. Una paz blanca. Sí, hombre. Paz blanca. Zuek zertan zabiltzate. Bake txuria, dio. Badirudi Frantzia mendik datorrera, ez dakiz zertara. Frantzia esan da... Ez dugu guztoko nahi batzen ari dana. Eske ikusten zan. Vale. Gaztela lagun. Aragoi. Vale, ondo. Gaztela lagunduko gaitu. Eta Aragoi be, ondo. Hori hona da. Ai, ama. Zer paz. Nartu mesedes, vale, ongi. Eta hemen nahiko puteatuta gaude. Bai, derrota y de la buena. Pentsatu beharra daukat. 5 mila, 6 mila, 9 mila eskaz. Ez dakit oso ondo nola egin, egia esan da. Guztiak ona. Zuek ona. Salban bezala. Talik eta tropa gehien batu. Ontxe bertan hori da behar duguna. Bai, botako diogu, lagunduko digula. Bai, hilda justo haien errega justo hil egin da. Baina, bueno. Hor goaz. Tropak batuz. Mira, aztekotan daude. Mila egun ditugu. Tropa eskazak ditugu, jakin dezazuen. Baina, bueno, ea Aragoi eta Kastillarekin bat egin ez lotzen dugun zeo zer.
Tropak batzen, bale, joango gara. Eta egin igual zonaldo netara hor bidean dekoguna. Toda la cultura vasca. Ongi. Vale. Atu eta horren kontra. Ondo hor guaz irabazten, aragoi laguntzen gaitu, eta ekartzen ditu 12.000 soldadu besteek. Ufa, hau serio dator, 12.000 eta hemen beste 6.000. Un serio dator, 12.000 eta beste zendu gutxienez batu egin gara, hori ona da, hori oso ona da, oso potentea. Hones militares. Hauekin be, batera, orain bai. Orain bai guk aldugula. Baita 1000 dira. Heldu, mesedez, heldu. Oh! Ahora ditugu hemen Mariscal. Mayordomo, Mariscal. Hauze. 18.000 marmiaren kontra. Abantaia potentea dekogu, oraintxe bertan. Ara hortzen dugun irabaztea. Orain ja izan daiteke gure gorakada, gure soldaduen baitu. Horiek primeran erkatuko ditugu, 15.000, 17.000 kontra. Ufa, hau serio ibiliko da, interesante. Momentuz abantaia ateratzen ari gaude, irabaztekotan gaude, bai. Bale, ondo, kaina hone eman diegu hor. Ikusten nola guztiok batu eta lortu aldezakigula. Bale, izan daiteke Almorabideen galera eta segundu bat deitzen ari didatela. Bale, bargatu deitu didatelako, biargatu naiz argazki sesio baterako. Eta orain guk aldugula, orain bat gara guztiok. Gure Nafarra erresuma neu eta Nafarra erresuma orain bat gara. Guazen danok batera irabaztera hauei. Orain izan daiteke Almorabideen galeraren hasiera. Ja horra harrapatu dira, ja badiru dite daudela pizka bat debilutxo. Orduan, kenduko ditut hauekin ja ez ditugu behar, ja txarrena pasatu dugu, orduan kenduko ditut diruaz galtzeko alde batetik. Eta joan gora ja geratzen zezkien armada txikitxoak akatzera. Lortzen badugu, horreko saioan edo, hemengo zonalde guzti hau edo gehiena bere ganatzen. Orain bat galera, Nafarroa eta neu bat garela orain. Joango gara birkonkistatzen dana. Beste semetxo bat. Vale, matrilineal, edaz. Ja eskonduko dut jada, semea. Imperio Bizantino. Bai. Eta saiatuko gara huiltzen. Zeren eta
Guri ondo datorkigulako. Enviar regalo. Booo. Ya está. Kostatu zaigu dirua, baina... Booo. Hau izango da benetan bitxia gertatuko dana lortzen badugut. Hau sartzen badaia izango da listo, osea, eginda. Onartu behar du. Gure semearen alaba. Bada espada bidaliko diot berriz, igual ez diot bota eta... Edo bai, ez nago oso ziur. Zerako agertzen ari hemendik. Suposatzen dut bota dio dala. Suposatzen dut. Un plan interesante, creo que apoyaré, vale. Bestera... Oh. Nola deitzen da nire... Ai, non dau... Ez, joder, semearen alaba. Consultar responsables... Ah, no. Del matrimonio... Daitzen da, a ver, segundo bat. Daitzen da... Príncipe Nikeporos... Nikeporos. Tesalia, ke ba? Zeta agertzen. Suposatzen du orduan hori da izan dela bidali dio dela. Ah, vale, glorioso reina el video de la pasa contigo. He decidido aceptar. Vale, ondo. Ez daki zer jausten zaion gainera. Buah, ondo ateratzen bada izango da brutala. Bitu beste 2000 soldadu atera ditu. Buah, ondo ateratzen bada, horrena. Mi hijo Vela me pide un feudo. No. Mencioné una carrera eclesiástica. Egia esan da. Un plan interesante, creo que apoyar... Vale. Buah. Mutikoari josiko zaiona gainera. Gainera, gaude konprometituta eta lortzen badugu abakatzea, berak hartzen du errainua, gurekin konprometituta da ona. Eta orduan horien arteko semea, matrilineara da, osea, haien arteko semea gure odoleko izango litzateke. Eta hori izango litzateke puntazo bat, Imperio Bizantino osoa guretzako izango litzatekelako. ¿Sabes? O sea, es como, wow. Ez banaiz erratzen, Acceso a Kaiser. Vale, ordun, orain. Hau,
Baina, hil dugu, hau, ezta? A ver, itxoin. Todo para matar a Kessel. Aceptar. Vale, orduan, orain, Bizantziar imperioaren... Bai! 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 Oh! Oh, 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 oh. Lortu dugun orain txertan da brutala. Brutala. Gure semearen alaba bat dago eskunduta Bizantziar imperioko batekin eta haien arteko semea gure odolekoa izango da. Ordun, urrengo urratsa da semea kakatu. Hau bere ganatu behar duelako Nafarroako erresuma. Ai ama, hau min egiten dit egitea, Hau min egiten dit egitea, baina egin beharra daukat. Matxu maitia. Jainkoak barkan azala egingo dudanagatik. Baina guztia izango da Nafarro erresumaren izenean. Eske puntazo bat izango da. Puntazo bat izango da besteak beste izatea Bizantzian imperioa Nafarro erresumaren barruan. Bosmilla, bueno, hor batzen ari dana. Venga, animo. Jainkoak barkan azala egiten ari nabasenagatik, baina... Lortu behar dut hori egitea. Vale, nekoenan, ondo. Vale, primeran. Vale, ondo. Gure ordainak ordaindu alditugu. Primeran. Eta hemen ikutsiko dugu gorko saioa. Nahiko potoloa izan da, Gaurkoan nahiko potola izan da, lortu dugu... eske lortzen badugu. Hau izatea erregina. Urrengoko erregina. Benetan brutala izango dela. Benetan. Brutala. Osea, hauen semea izango da Nafarro erresumako eta Bizantziar imperioako. Benetan brutala izango da hau. Lortzen badut, pero brutala ez urrengokoa. Que fuerte, chaval. Gainera beste aliatu potentea dekogu orain. Zeren eta ez dakit zenbat tropa izango dituen tipo hau, pero... Beito, mazazpinilla soldadu. Osea... En fin, onarte gorko, espero que gustuko izatea, gustuko zenbat eta ester gabe, urrengo eta launoka hau.